Bueno, egun on guztioi, eta mila esker hona etortzeagatik. Aspaldiko partez gaude hemen, eta bueno, ongi etorriak eta danak ondo izatea espero dut. Bueno, gaur aurtengo neguko plana, bueno, 2019-2020 neguko plana aurkeztera etorri gara. Urtero bezala azaroak 15ean hasiko da neguko plan hau, eta apirilak 15ean amaituko da. 3,1 milioitako aurrekontua izango du oraingoan, eta hau historian handiena da, aurrekonturik handiena, eta joan den urtean baino 300.000 euro gehiago alegia. 86 kamioi izango ditugu gure errepideetan lagungarri eta sistema inteligenteen laguntzaz kudeaketa zerbitzu hobea eta efizienteagoa izango da. Mapa termikoa burutu dugu eta honek lagunduko digu izotza eta tenperatura baxuenak une oro antzematen. Esan nahi dut, 86 kamioi aipatu ditut, hauek dira joan dan urtean baino bi gehiago. Beraz, azken urteetan, gehitzen goaz baliabide hauek. Buenos días a todos y bienvenidos. Presentamos un plan que comienza, un plan de vialidad invernal que comienza el 15 de noviembre, como todos los años, y durará hasta el 15 de abril. Es un plan al que destinamos tres coma un millón, tres, tres millones, cien mil, euros, el más alto de la historia. Esto es 300.000 euros más que el año pasado. Vamos a destinar 86 camiones, la dotación más alta de la historia también, dos camiones más que el año pasado, y será más eficiente con la ayuda de sistemas inteligentes, que sabéis que es una apuesta que tenemos en esta legislatura, como es el mapa térmico, para poder mejorar las zonas más frías, las temperaturas más bajas. Además, con la eficiencia de las ayudas digitales, estropearemos menos lo que son los firmes, porque utilizaremos con mayor eficiencia la sal, por ejemplo, y mejoraremos el medio ambiente. Junto con esto, ahora pasaremos a detallar todo el plan, pero sí que quiero hacer unas recomendaciones, como todos los años, pero yo creo que nunca está de más hacer estas recomendaciones. Son sobre todo para el transporte pesado. Sabéis que aunque tengamos dotaciones para atender nuestras carreteras, sobre todo las carreteras de alta capacidad, si no dejamos el carril izquierdo libre, cuando hay nieve, cuando hay bastante nieve, no podemos avanzar, tampoco lo pueden hacer los vehículos de emergencia, etcétera. Entonces, hacemos un llamamiento, como todos los años, a los vehículos pesados para que no adelanten por el carril izquierdo y no ocupen el carril izquierdo. Además lo tienen prohibido. Esto se dedicará, bueno, se, la Ertzaintza se será la que controle estas infracciones de tráfico. Urtero bezala, aholku batzuk, gomendio batzuk eman nahi nituzke, urtero bezala esan dut, baino nik uste ez dagoela sobera, beti komenigarria da erabiltzaileek oso presente edukitzea gomendio hau. Ezin ditugu gure baliabide guztiak martxan jarri, ezin ditugu baliabideak erabili, ezkerreko erraila beteta baldin badago, ezkerreko errailan istripuak sortzen badira, eta abar. Beraz, batez ere, garraiolariei esan nahi diet, debekatuta daukate elurra dagoenean ezkerreko errailetik aurreratzea, ertzaintza izango da, hori kontrolatuko duena, baina mesedez kasu egin dezatela, bai larrialditako ibilgailuak eta baita ere gure baliabide guztiak, lan egin ahal izateko. Eta hau bukatuta, ja hasiko gara pixka bat gure aurtengo plana, neguko plana, datuak eta azaltzen. Aipatu dizuet noiz hasiko den, ze iraunaldi izango duen, hor duzue, aktibazioa eguraldiaren arabera izango da,. eta gero kostua baita ere aipatu dizuet, 3,1 milioitakoa, historian handiena. Honekin batera, ja baliabide guztien zehaztapenak, ja errepideetako zuzendariak Silvia Pérezek esango dizkizue. Kaixo, egun on. Diputatuak komentatu duen bezala, aurten 86 kamioi edukiko ditugu, iaz baino 2 kamioi gehiago. Siloak eta gatz biltegiak, 38, eta hauek banatzen dira, zenbaki hauetan. Aldundiak 58 kamioiak ditu, berezkoak eta guretzat lan egiten duten integralen artean. Bidegik, 12 kamioi ditu, barkatu, 20, 12 AP zortzirako eta 8 AP baterako, eta suhiltzailek ere 8 kamioi jartzen dituzte. Biltegi eta silo eta gatz biltegietan 27 aldundiak, 11 bidegi, totalen 38, eta hauek dauketen gatza biltzeko kapazitatea 9.700 tonatakoa da. El mapa térmico, como ha comentado la diputada, este año ya integramos el mapa técnico, el mapa térmico en su totalidad en nuestro plan de vialidad invernal. El mapa térmico lo empezamos hace 2 campañas, lo que pasa que, las necesidades que tienes del tiempo que tiene que hacer para poder sacar los datos del mapa térmico, en la campaña de 17-18, fue imposible. Pudimos hacer la cuarta parte de lo que teníamos previsto, porque lo que se necesita para tener los datos los mejores posibles es que el día esté despejado, que el sol incida en la carretera y que de noche también esté despejado, que haga frío, que la diferencia térmica sea importante, porque de esta manera, las zonas que son más frías se enfriarán más rápidamente y las podremos detectar mejor. Entonces es por eso que la campaña 17-18 fue un desastre, llovió mucho, nevó mucho, no hubo días despejados y no pudimos terminar, y lo terminamos el año pasado, que el invierno fue más tranquilo y hubo más días de sol, más días despejados. Entonces, el mapa térmico, ¿qué es lo que nos da? Pues nos da una foto fija de cómo es nuestra de cómo son nuestras carreteras, ¿vale? Nos da una modelización de cómo se comportan nuestras carreteras en cuanto a la temperatura se refiere. Entonces, lo que se hace es, con un coche y con un sensor de infrarrojos, se toma la temperatura de la calzada y además, la temperatura ambiente y la humedad. Y eso se mete en unas ecuaciones de pérdida progresiva de la temperatura terrestre, y con eso lo que tenemos es las zonas, bueno, vamos, eso, la modelización de la carretera. Entonces, lo que se saca es la temperatura media de la calzada y teniendo eso como referencia, se tienen las zonas que son más cálidas de la temperatura media y más frías que de la temperatura media, ¿vale? Y eso lo que nos permite es tener localizados los puntos que son más críticos en cuanto a temperatura y los que tienen más probabilidad de tener hielo en caso de que tengamos un episodio de frío o de nieves. Entonces, esto lo que nos permite es, como hemos comentado, ser más eficientes en el uso de nuestros recursos, utilizar la sal, que, aparte de, obviamente, el coste económico que pueda tener, estropea el firme y, además, medioambientalmente, es mejor utilizar menos. Entonces, somos más eficientes en el uso de la sal, con lo cual, eso es una mejora importante. Entonces, el mapa térmico tiene este aspecto, ¿no? Como veis, lo que tenemos, no tenemos toda la red en el mapa térmico, hemos hecho más o menos la mitad, y lo que se decidió fue empezar por la rotonda de Guipúzcoa, la zona de Donostialdea, que es donde más tráfico tenemos, donde más IMD tenemos. además de otras carreteras que vertebran nuestro territorio o que son muy importantes para la movilidad entre los valles, como puede ser la GI 627, la 631, la N121A, la que va hacia Navarra, la N634, que va hacia Vizcaya, y luego además otras carreteras que ya sabemos que por la altitud que tienen o por la geometría que tienen, pueden tener problemas de temperatura, ¿no? Pues puede ser como puede ser, por ejemplo, la de Udana, la de Aránzazu, otra serie de carreteras que sabemos que son altas y que por experiencia sabemos que pueden tener problemas. Y como veis aquí, hay zonas, las zonas verdes es la temperatura media, amarillo, rojo, blanco son los que son más cálidos y azul, azul más oscuro, morado y negro ya son los puntos que son más fríos, ¿vale? Estos son el mapa térmico, tiene este aspecto. Eta hori guztia kontutan edukita, daukaguna da, eskualdeka, eguraldia iragartzeko, sistema bat, ez, ezarrita. Honek hartzen duena da Euskalmeten iragarpena osatzen du, gure estazio meteorologikoen, guk errepidetan ere estazio meteorologikoak dauzkagu eta horien datuak ere hartzen ditu, eta mapa termikoarekin, lortzen duguna da eskualdeka, iragarpen, detailatua edukitzea. Horrek ere egiten diguna, gure baliabideak, efizientego, erabiltzen bermatzen digu. Eta gero nola daukagun banatuta, dauzkagu hiru zona, eta gero AP bat eta AP zortzia, zona bata Goierri eta Tolosaldea, beste bat Urola Deba, eta bestea Bidasoa, Oarso eta Donostialdea, eta bakoitzak, errepide batzuk ditu. Goierri Tolosaldean nagusienak N bat eta hamabosta dira, baina gero bigarren mailako sarea ere, badute noski. Urola Deban tipologia, zona hortako tipologia errepideena diferentea da, eta dauzkate errepide gehiago, alturarekin, Arlaban, Leitz-Gatzaga, Kanpazar, eta abar. Eta, Bidasoa aldean, N bat eta hamabosta baita, Gaintzurizketa, N ehun eta hogeita bata, Naparroaldea joten dana, eta abar. Gero Bidegi dauzke bi zonalde diela AP zortzia eta AP bata, bere osotasunean. Gero suhiltzaileek, dauzkaten kamioien ezaugarriek, egiten dutena da, orografia zaila daukaten errepidetan erresago mugitzen dira, eta normalen, egongo dira bigarren mailako errepidetan. Eta, nola funtzionatzen du? Bi fase ditu, bale? Bi aktibazio fase ditu. Eusko Jaurlaritzak aktibatzen ditu bi fase hauek, bale? Beraiek koordinatzen gaituzte, probintzia guztietako, baliabideak. Eta, lehendabizia da, fase informazio eta jarraipen fasea, eta bigarrena operatiboa. Bale? Informazio eta jarraipen fasea, aktibatzen da, lurra zazpiehun eta mila metro inguru dagoenean, hori Eusko Jaurlaritzak, esan duten bezala, beraiek aktibatzen dute, eta horrek esan nahi duena da, gu, zai egon behar dugula eta prest, lurra jaisten bada, ja fase operatiboan sartzeko. Eusko Jaurlaritzak fase operatiboa aktibatzen duenean, guk ere gure fase, operatiboa aktibatzen dugu eta ja baliabideak errepidera, ateratzen ditugu. Eta, koordinazio gune bezala dauzkagu hiru errepide koordinazio gune, A hamabostean, AP batan eta N batean. Eta horiek dira, bai ertzaintzaren teknikari bat eta aldundiko teknikari bat, bik batera, portutan daude, errepide horietan daude bertan, eta horrela, erabakiak azkarrago hartzeko. Ez, egin behar baldin bada, ez dakit, mozketa bat, teknikoa errepidea garbitzeko eta gero berriz ere kamioiak, bai, bueno, kamioiak eta ibilgailua pasatzeko, bertatik hartzen dituzte erabakiak. Eta, ja azkenik, guk aldundiak sei fase ditugu, ez? Fase operatiboan sartzen garenean, sei arrisku maila edo sei fase dauzkagu. Lehenengoa, bata prebentzioa, hau da bakarrik izotza dagoenean, ez dagoenean aurreikusita elurra egotea, baino izotza agian bai, da gatza, botatzea ateratzen garenean bakarrik. Eta gero ja zerotik lauea, elurra daukagunean metro, kota desberdinetan, ez? Kota 0 izango litzateke, zazpiehunetik gora, bale? Zazpiehun, zortziehun bitarte hortan, errepide gutxi dauzkagu, kota hortan. Bat, lehenengo mailako arriskua izango litzateke bostehun eta zazpiehun metro bitartean, bi, hirurehun eta bostehun, hiru, berrogeita hamar eta hirurehun, eta lau ja itsasora iristen denean, 0 eta berrogeita hamar metro inguru dagoenean kota. Bale, ja, segun eta ze arrisku mailan gauden, baliabide diferenteak ateratzen ditugu errepidera, errepide diferenteak, atenditzeko. Bale? Segun eta kotak nola dauden, errepideak altura desberdina dauzkate eta horien arabera, banatzen ditugu baliabideak. Eta hau da dana, eskerrik asko. Hemendik aurrera galderarik balego, erantzuteko. Bai. Aurreikuspenak, bueno, aste honetakoak. No, asteburu hontan aurreikuspenak, atzo 10:30, mira, ez dut ikusi 10:30takoa, baina 10:30 eguneratzen dute, berez prebisioa zan 900 1000 tarteen elurra ukitzea. Gipuzkoan printzipioz ez dugu aurreikusten elurra ukitzea, baina bazpare, bueno, pendiente gaude eta prest gaude, baina ez dugu aurreikusten. A ber, predikzioak nola joten diran. Epe luzerako predikzioak esaten duguna, baina hau, vamos, epe luzerakoa da, ematen du, negu lasaia izango dala, baina hori. Batzutan sorpresak etortzen dira. Beste galderarik? Bai. Pues la previsión, bueno, a día de, pues, a las 10:30 lo renuevan, lo que pasa que, pues, la de las 10:30 justo estábamos aquí y no lo he visto, pero la previsión que teníamos ayer era que la nieve iba a rondar entre los 900 y los 1000 metros. Entonces, en principio nosotros no tenemos carreteras a esa altitud, pero bueno, estamos preparados y pendientes, por si acaso hubiera cualquier cambio. De cara al invierno, pues la previsión a largo que nos han pasado es que parece ser que va a ser un invierno tranquilo, pero bueno, eso con todas las reservas del mundo de una previsión a 4 o 5 meses, obviamente. Hau ikusita eta eguraldia ikusita, liteke, izan daiteke prest dituzue eta Bai, noski, gu ja prest daukagu dana. Normalean 15ean, azaroak 15ean, bueno, historikoaren, eguraldiaren historikoaren arabera, data hori jartzen da, ez, gutxi gora behera. Baina horrek ez du esan nahi, asteburu honetan behar izango balitz, ez ginatekeela prest egongo. Bai, bai, dana daukagu prest, jada, eta aurreratzen baldin bada, negu gogorra, gu prest egongo gara. Bai, iaz, de hecho, urriak 29 elurra egin zuen, ez dakit gogoratuko zeaten, eta ja, ekitan, osea, makinak eduki egin dituen prest, bai. ¿El mapa está concluido? ¿El mapa este térmico? Bueno, está concluido en la red de alta capacidad y las carreteras más importantes, las de segunda categoría también, pero las más importantes, como ha dicho la directora, la 627, la 631, la 634 de la costa, la 636, bueno, lo que no tenemos todavía el mapa concluido es en las carreteras grises, en la red gris, que le decimos nosotros, que ya son ya carreteras, pues, de montaña, de accesos a algún valle, a caseríos. Ahí no disponemos de datos, pero en la mayoría de la red, sí que está terminado. La intención que tenemos es, con, bueno, ahora más o menos está el 50% de nuestra red modelizada, ¿vale? Con el mapa térmico. Y la intención que tenemos es, pues, darle un tiempo para, bueno, lo hemos integrado en nuestro sistema de Jesús, meteorológico, de, no me va a salir la palabra. De previsión, gracias, meteorológica, y queremos probarlo durante un año o dos, a ver la efectividad y si lo vemos y estamos contentos con ellos, que entendemos que sí, porque además lo hemos contratado con otras administraciones y es una herramienta muy útil, pues la intención sería terminar con el resto de las carreteras también. Nosotros como usuarios lo podemos visualizar, lo podemos ver o solamente es una herramienta interna? No, no está disponible. No. Es una herramienta interna, evidentemente. ¿Y visualmente cómo lo podemos grabar? Os podríamos pasar el pantallazo que tenemos. Esan dugun bezala, mapa termikoaren helburua da hain zuzen ere, aurrez, jakitea, lehenbailehen jakitea, temperaturen goraberak, eta horrek aurreikuspena ematen digu noiz behar izango ote ditugun baliabideak eta zehazki ze puntutan. Hau da, batez ere izotza noiz egingo duen, non egingo duen, hori oso garrantzitsua da batez ere, efizientzia aldetik gatza eta gainontzeko baliabideak erabiltzeko orduan. Badakigu, baliabide horiek onak direla, baina baita ere errepidea hondatu egiten dutela. Beraz, efizientzia hori horrekin, lan egitea, mapa termikoari esker da, ez? Aurrez dakizkigulako ja datu zehatzak, lehen baino askoz zehatzagoak, ja datu digitalak eta inteligenteak, leku bakoitzean. Azken 2 urtetako datuak jaso dituzue eta horrekin osatu duzue mapa termiko hori, baina errepide nagusiak, bai hartzen dituela, esan genezake, baina nola dago osatuta ideia hori? Nola dagoen osatuta ez dizut ulertzen. Erdia esan duzue. Ah, ez, bueno, ba, bai, bueno, erdia da, gutxi gora behera lehen esan dudana, ez? Gaitasun handiko errepideen sarea eta bigarren mailakoak garrantzitsuak trafiko dexente daukatenak, ez? Kostako errepideak, sei bi zazpia, lehen N bata zana, sei hiru seia, sei hiru laua da, kostakoa, Bizkaiara dijoana. Gaitasun handiko errepide eta autopistei gain, trafiko gehien daukaten errepideak dira, sartuta daudenak dagoeneko. Geratuko litzateke beste ehuneko, bueno, gutxi gora behera erdia, baino askoz trafiko gutxiago daukaten errepideak dira, errepide txikiagoak eta, intzidentzia askoz gutxiago dauka, gero erabiltzaileen aldetik. Gero, bakarrik osatzeko, gero beste errepide batzuk sare hortakoak baita sartu ditugu, badakigulako altura daukatela eta, esperientziak esaten digu, temperaturarekin, arazoak eduki ditzazketela, ez? Adibidez, lehen komentatu dudan bezala, Udanakoa edo, Arantzazukoa, beste batzuk ere sartu ditugu. No es una, o sea, no, cifra como tal, no te puedo decir ahora son 20 kilómetros, seguro que lo tenemos los datos, pero te lo puedo dar luego si quieres, pero sí que nos han salido, ciertos puntos, ¿no? Por ejemplo, hay un viaducto en la GI 41 que es especialmente frío, la zona de Udana también, sí que hay ciertos puntos en los que han salido que son ciertamente fríos. Pero en carreteras principales, en la A1 y eso, ¿también hay algún punto así especialmente frío? En la AP1 también sale alguno, pero salen más en las carreteras del interior. El mapa térmico es una foto fija que se hace, no es algo que se va actualizando en función de... Sí, es una foto fija, como he dicho antes, que nos permite modelizar las carreteras, ¿no? Su comportamiento, ante distintos eventos meteorológicos. Entonces, con eso, lo que tenemos es efectivamente es una foto fija, pero también lo que nos permite es detectar qué zonas son las más críticas para ver si, por ejemplo, es conveniente, en esa zona poner sensores en los asfaltos, por ejemplo, para poder tener la temperatura en el asfalto de manera continua, que te llega al centro de control y en el momento, ¿no? Entonces, nos han salido 4 puntos en los que pueden ser recomendable poner eso. Ahora actualmente lo estamos analizando para ver de cara al invierno que viene si los instalamos o no. Beste galderarik? ¿Esto se ajustó en algún, ahí en otros sitios, este mapa térmico Sí. para vialidad? Sí. Araba lo tiene, Vizcaya no lo sé, Araba sí, y Navarra creo que también, baina Bizkaia ez dakit, ez nago ziur. Ez dakit. Ba, mila esker denoi. Eta gogoratu gomendioak oso garrantzitsuak dira, las recomendaciones, por favor, hacer hincapié porque son muy importantes. Eskerrik asko.